Arratsaldeon Suitzatik, gaurkoan Atletiken denboraldi aurrea martxan jarriko da. Zuri-gorriek Sangalen talde suitzarra izango dute aurkari minutu gutxi barru. Marcelinoren lehen denboraldi aurrea izango da Lehoiekin, eta asturiarrak gauzak oso argi utzi nahi ditu hasieratik. Eta orain partidari ekin aurretik ezagutu ditzagun hamaikakoak. Peter Seidelerk honako jokalari hauek zelairatuko ditu. Atean Sigi, lauko lerroan Kempter, Esterju, Fasligi eta Lutxinger. Zelai erdian hiruko lerro bat Victor Ruizek, Diakitek eta Godlerrek osatutakoak, eta aurreri lanetan Joan Besio eta Babic izango ditu alemaniarrak. Aulkian Walkobiak, Abad, Nuhu, Stilhart, Schubert, Dua, Munst, Cabral, Traore, Stubli, Sutler, Jakovic, Smith eta Diarrasouba izango ditu Sangaleneko entrenatzaileak. Atletikeki dagokionez Marcelinok honako hamaikako hau zelairatuko du. Atean Jokin Ezkieta izango du asturiarrak. Lauko lerroan Lekue, Núñez, Bibian eta Kapa, Euskarri lanetan Dani García eta Unai López. Hiruko lerroan Serrano, Raúl García, Nico Williams eta aurreri lanetan Iñaki Williams jarriko du entrenatzaile asturiarrak. Aulkian Agirre Zabala, Íñigo Martínez, Gerai, Muniain, Berenguer, Sanzet, De Marcos, Zárraga, Villalibre, Valenciaga, Vencedor, Paredes, Prados eta Petxarroman izango ditu Marcelino García Toralek. Arrazoi desberdinengatik deialditik kanpora geiratu dira Córdoba, Kodro, Simon, Nolaskoain, Juri Bertxitxe, Besga, Morcillo eta Juan Artola. 25 jokalariko deialdia eramandu Suitzara entrenatzaile asturiarrak. Berak esana da talde murritza laburra nahi duela, oraindik ere jokalariak sobran ditu. Hala ere egia da arrobiko jokalariei aukerak emango dizkiela, eta horren adibide da gaurkoan titular lanetan jarri dituela Nico Serrano eta Nico Williams, iasko protagonistetako bi Bilbao Atletikekin. Hortxe dituzue Sangaleneko jokalariak berdeguna irteten. Izan beharra dago suitzarrek denboraldia datorren astean hasiko dutela Lausanen aurka. Beraz, espero da Atletikek baino erritmo gehiago izatea, gaurkoan test oso exigentea Marcelino García Toralen mutientzat. Hortxe duzue berdegunea esan dugulez, zelaia gora arte dago, Kibun Park futbol zelaia publikoa dago. Gaurkoan jendea armaietan postekoa da. Jendea bertan ikustea, horretarako testak egin behar izan dituzte, txertatuak egon edo COVID-a pasatua izan. Pixkanaka gauzak normaltzen ari dira kirolean ere, eta hori gora aipatzeko moduko albistea da. 7. geratu ziren iazko denboraldian Suitzako kopako finaleare jokatu zuten. Beraz, talde arriskutsua da Peter Seidelerrek gidatzen duen talde hau. Aipatzekoa baita aurrelariaren kasua, Besio, arrobiko jokalaria, txikitatik taldean egon izandakoa, Sangalenekoa da bera. Beraz, berarentzat oso partida eta talde berezia izango da. Hortxe dituzue talde suitzarreko jokalariak eta teknikoak. Aurkezpen partida dute honako hau esan berri dugu, datorren astean denboraldia hasten dutela. Momentuz zuri-gorriak ez daude berdegunean itxaroten ari dira. Halare, komentatu dezagun hamaikakoa aipatzekoa baitare erdiko atzelari lanetan Daniel Bibian jarri duela Marcelino García Toralek. Iaz Mirandesen jokatu zuen utzita sekulako denboraldia egin zuen. Gasteiztarrak kapitain ere izan zen Daniel Bibian Mirandesen. Orain aukera dauka denboraldi aurrea lehen taldearekin egiteko, minutuak irabazteko, eta lehen partidan Núñezekin batera erdiko atzelari lanetan jarri du entrenatzaile asturiarrak. Konfiantza osoa dago Daniel Bibianen gan. Gaurkoan aukera polita izango du gasteiztarrak.
Lehen esan dugu Juri Bertxitxe lezaman geratu dela, gaur jakin berri izan dugu ebakuntza egin beharko diotela Gipuzkoarrari. 22an pasa beharko da kirofanotik Juri Bertxitxe. Pubi sarasoak izan ditu denboraldi guztien zehar, dudak izan dira ea ebakuntza egin ala ez egin, azkenean erabaki da ebakuntza egingo ziotela zarauztarrari. Eta gaur esan dugulez jakin berri dugu Juri Bertxitxe 22an Parisen pasako dela kirofanotik. Orain bai zuri-gorriak berdegunera irteten ari dira. Kapitain lanetan gaurkoan Iñaki Williams, denboraldi oso garrantzitsua Iñakirentzat. Iaz ez zuen bere mailarik onena eman, berak ere esan zuen ez zuen atea errestasunez ikusi, ezen fisikoki ere ongi egon. Aurten aurrera pausua eman nahi du Iñaki Williamsek, denboraldi ugari daramatza dagoeneko lehen taldean. Orain ere posik egoteko moduko albiste dauka alboan. Anaia baitauka Nico Williams, batera jokatuko dute Atletiken lehen taldearekin. Iaz egin zuten hori lehenengoz, ametsa bete dute. Ezan berri dugunez, partida eta denboraldi oso garrantzitsua Iñaki Williamsentzat. Hortze dituzue kapitain biak hizketan, dagoeneko jokalariak berdegunean kokatuak dira. Eta partiari ekin aurretik albiste txar bat eman behar dizuegu. Gaurkoan bandatxo beltza eramango dute jokalari zuri-gorriek Iñaki Arrateren omenez. Lamikiz eta Urkijorena egintaldietan bolka lanak egin zituen Iñaki Arratek, goian bego. Hortxe dituzue kapitainak epaiarekin, sorterik onena ere epaile jaunarentzat ea partida lasaia ematen dioten jokalariek. Azken animo mezuak zuri-gorri eta suitzarren partetik. Partida hasteko segundo gutxi, minutu gutxi geratzen dira jaun Andreok. Hortxe dituzue dagoeneko zuri-gorriak berdegunean, ea lehen baloia betza noren aldekoa den ematen du. Etxekoek jarriko dutela baloia jokoan. Atletiken denboraldi aurrea hasteko gutxi falta da. Eskuinaldean suitzarrak etxekoak kokatuak, eskerraldean zuri-gorriz gureak lehoiak. Hortxe dituzue dagoeneko partida hasteko irrikitan, ea epaileak txistua jotzen duen. Partida hasteko gutxi falta da. Txistua jo berri du epaileak erasoan Sangalen. Ongi orain Núñez luze jokatu du. Erdiko atzelariak baloia zuzenean Sangaleko atesainaren oinetara, Sigiren oinetara atzetik jokatuko dute etxekoek. Sigi berriro ere baloiarekin. Fasligi eta Esterjoren laguntza zeukan, alare luze jokatzea erabaki du Núñez indartsu berriz ere. Burukadan presioan Nico Williams. Ez zuen presioan gogor joan nahi, atzera jokatu dute Sangalenekoek. Luze orain atezainak baloiaren bila. Besio, abantaia guztia Atletikeko jokalak zeukan, lo hartu du underkapak. Alare Atletiken aldeko alboko sakea izango da. Indartsu arrobiko jokalaria, 31. zenbakia. Besio aurre hartu dio underkapari. Portugaletikoak baloia jokoan jarriko du eskuinegaletik. Luze jokatu du Williamsen bila. Keinu egin du Dani Garziak, alare baloia ezin izan du berreskuratu. Zumarregakoak atzera jokatu du Fasligik. Berriz ere Sigi baloiarekin aurrera bidari ditu taldekideak. Luze jokatu du atezainak, ez dauka taldekiderik eskuinegal horretan, baloiari irteten utziko dio Inigo Lekuek. Gaurkoan eskerregalean kokatua deustukoa. Alboko sakean zuri-gorriak. Niko Serranoren laguntza dauka Inigo Lekuek. Luze jokatu du deustukoak, buru sukitu du baloia Raul García. Kontuz orain erasora baitu da Niko Serrano. Eskerretik ari hartzean sartzekotan lurrera erori da Niko Serrano. Ez du faltarik ikusi bertan. Epaileunak jokalditik oso gertu zegoen, jokoak jarraitzen du
Zuitzatik, luze jokatu dute orain etxekoek, abantaia guztia Unai Nuñezek dauka, atzera jokatu du Jokin Ezkietarekin, presioan orain Besio berriz ere. Luze jokatu du Jokin Ezkietak, ez dauka taldekiderik bertan, baloia zuzenean, Fasligiren oinetara, eskerretik Kempler, barrutik jokatu du kapitainarekin, Gotlerrekin. Berriz ere Kempler atzera jokatu du Fasligirekin, Fasligik eskumuan, Estergio harkitu du, Leonidas Estergio, berriz ere Fasligi. Jokoaren ekimena eraman nahi dute etxekoek lehen minutuetan behintzat. Victor Ruiz jokoaren ekimena aldatu du, ongi eskuinetik erasoan orain Lutxinger erdiraketa, baloia pasatu egin da aria txikian, alare ez dio baloiari irteten utziko Joanek. Aurrean Anderkapa dauka, azter egiten duen hogei zenbakia, keinu egin du Anderkapa ongi defentsalanetan, laguntzara etorri eta Unai Lopez, ongi ere lanean Nico Williams, falta adirazi diote Williams gazteari, falta arriskutsua eskerregalean, Atletiken kontra. Victor Ruizek berak jarriko du baloia jokoan. Espainiako ligan aritutakoa, Formenteran aritu izan zen Victor Ruiz, Valencia Mestaian ere ibilitakoa, orain Suitzan dago abentura honetan, Sangalenen berak jarriko du baloia jokoan, kontuz eskuin polita baitauka. Epailea aginduak emanez, abisua emanez, Nico Williamsi besoak atzean. Arrobiko jokalaria kontuz gurpila main baldiesakloke baloi horri zuzenean jokatu du Victor Ruizek, adiz zegoen Jokin Ezkieta, baloia arasorik gabe hartu du Ezkietak, eskerretik lekue, alare gutxi iraundio baloia zurigorriei, erasoan berriz ere etxekoak Victor Ruiz, orain eskuinaldetik, atzetik etorri eta Serranok berreskuratu du baloi hori, ez dago faltarik sarrera horretan, bertatik oso gertu zeuden bait marrasaina baita epaia ere, alboko sakean baloia jokoan jarriko du Inigo Lekuek. Eztan dugu denboraldi aurreko lehen partida dutela zurigorriek, oso denboraldi aurre gogorra izaten ari da Marcelinoren aginduetan hasitako hau. Hiru lantzaio ere egunean izan dituzte, fisikoki ongi jarri nahi ditu jokalariak. Marcelinok iaz esan zuen entrenatzeko denbora gutxi izan zutela, bera denboraldia hasita etorri zen, Gaizka Garitano ordezkatu zuen Marcelino García Toralek, partida asko izan zituzten, atxeden gutxi entrenatzeko denborarik ez, eta hori nabaritu izan zen, denboraldi hau desberdina nahi du entrenatzaile asturiarrak, hasieratik gauzak argi utzi nahi ditu, detaileak ongi finkatu, ongi zehaztu, batez ere denboraldi aurreko lehen egun hauetan defentsa lanetan lan asko egin du, trantsizioetan talde bizkorra nahi du Marcelino García Toralek, atzean indartsu dena eta aurrera errez heltzen dena, eta ea hori partietan ikusten den hasieratik. Bien bitartean falta egin du Daniel Garziak, lasaitasun eske epaile jauna, zelai erdian baloia jokoan jarriko dute suitzarrek. Fasligik jarri du dagoeneko Victor Ruiz protagonista zaina du partiako lehen minutuetan, baloia sakonean Joanerentzat, eskerrez erdiraketa, baloia berreskuratu du Unai Lopezek, aurrera jokatu ez duen kapak Williamsekin, Nico Williamsekin, aurreratu egin zaio Kempler, alare alboko sakea zurigorrien aldekoa izango da. Anderkapa atzera jokatu du Daniel Bibianekin, eskerrean Inigo Lekue barrutik jokatu du Serranoekin, gain hartu diote Dani Garziari, alare baloiak zurigorra izaten jarraituko eskerretik Nico Serrano, aurrera egin ez zuen gazteak, bere burua lurrera botata Sangaleneko jokalariak ekidindu Serranok aurrera jarraitzea, alboko sakea beste behin ere Atletiken alde. Dani Garzia atzera jokatu du Nuñezekin, arasoekin Portualetekoak kaparekin jokatu du, eskuinean Nico Williams barrurantz egin du Williams gazteak, ongi aurkitu du Dani Garzia, ez du ongi baloia jo Dani Garziak, are baloi hori berreskuratuko du Raul Garziak, eskuinean keinu egin du Raul Garziak, buru altxadu, ea zer egiten duen Rulok, baloia barrurantz Williamsen txat jaurtik eta Iñaki Williamse gutxigatik, baina kanpora joan zaio Iñaki Williamsi jaurtik eta hori aukera ona Atletiken alde partidako 6. minutuan, ongi sartua Sangalen partidan, alare ematen du Atletikek tempoa hartu diola, aukera argia orain
Iñaki Williamsen oinetan, eta ematen du alboko sakea izango dela. Korneretik oso gertu, baloia jokoan jarriko dute etxekoek. Lutxinger izango da baloia jokoan jarriko duena. Laguntza eske Lutxinger ongi irten da ataka horretatik. Diakite bolikostakoa beste alboko sake bat izango du alde etxeko taldeak. Atzera jokatu dute Leonidas Esterju, buru altxatu luze jokatu du erdiko atzelariak. Buruz ongi Núñez. Atzetik baloia atera nahian orain Suitzarrak. Eskerretik jokatute Kempelerekin. Diakite. Barrutik jokatu du Besiorekin. Eskerrean Kemplerrekin jokatu nahi zuen Victor Ruizek. Alboko sakea izango du alde Lezamako taldeak, Bilboko taldeak, eta hor irudietan Marcelino García Toral protagonisketako bat. Ongi irten da ataka horretatik Ander Kapa. Jokoaren ekimena ongi aldadute eskerrez kontrola Iñigo Lekuek. Jakin badakizu eskoia dela. Iñigo Lekue eskerretik jokatzea egokitu zaio. Gaur goretan ez da lehen aldia deustukoarentzat, ongi moldatzen da oinbiekin. Gaurkoan hori kontra izango du eskerretik jokatu beharko duela, alare seguru ongi moldatuko dela Iñigo Lekue. Daniel Bibian Lekuerekin jokatu du, aurrera egin du ongi deustuka, falta argia egin diote Iñigo Lekueri. Gorlerrek eginiko falta, atzetik jokatzen jarraituko du Atletikek. Núñez, buru altxadu eskuinean bakarrik aurkitu du Ander Kapa. Zelai erdian jokatu nahi zuen Unai Lopezek, estu argi ikusi Kapak, atzera jokatu du Núñezekin, orain bai Dani García. Beste nere Núñez, jokoaren ekiben eskerralderan zaldatu nahi izan du, kontrolean ongi Lekue, barrutik Dani Garziaren laguntza duka, estu argi ikusi. Buru altxadu, eta beste nere atzera jokatu du Núñezen bila. Ongi kokatuak daude berdegunean Suitzarrak, Atletiki atzeko lerro horretan baloia usten diote, gerora zelai erditik pasatzeko orduan gehiago sakatzen dute, eta arazoak izaten ari da Marcelinoren taldea baloia argitasunez ateratzeko. Joan, ongi gurutzatu zaio orain Raul García, bere taldearen aldeko alboko sakea behartu du Raul Garziak. Atzera beste bain ere Unai Núñez ezkietarekin jokatu du, gaurkoan titularien lanetan Jokin ezkieta aulkian Julen Agirrezabala gaztea du. Marcelinok gogoratu Unai Simon joko olimpikoetan dela, Eurokopare jokatu du Murgiarrak, orain Tokion dago Unai Simon, eta atean gaur Jokin ezkietan aparra du Marcelino García Toralek. Presioan ongi orain Niko Serrano, Leonidas Estorju, buru altxadu, aurrerantz jokatu du Gotlerrekin, kapitainak lenukituan, baloia itxu dio Lutzingerri. Ongi baloiarekin talde Suitzarra, lare baloia berreskuratu dute zurigorriek. Luze orain Lekue baloia Niko Williamsen bila, adiz zegoen Sigi, atezaina lehen ukituan Fasligirekin jokatu du, eta erasora doa erdiko atzelaria. Lerroak puskatuz Fasligi, ongi ari da metroak irabazten, ari hartzera iritzi da, ongi gurutxatu da Unai Lopez, baloiarekin orain Niko Williams, barruan zegin du arrisku hartuz, ezkietarekin jokatu du presioan, orain Babic, luze jokatu du Jokin ezkietak, lehen ukituan ongi jokatu du orain Williamsek sakonean nahi du baloia, kontuz begira nondik saiatu den Raul García aurreratua ikusi du Sigi, ez du birritan pentsatu, alare kanpora joan zaio, alegin horri Raul Garziari. Momentuz markagailuan aldaketarik ez, Sangalenek huts, Atletikek huts, buruz Daniel Bibian ez dute ongi elkarru lertu Lekuek eta Bibianek, falta eskatzen zuten orain zurigorriek, Niko Serranok jasotako falta, azkenean etxeko taldearen aldeko alboko sakea izango da. 10 minutu bete direnean, 11garrenean dagoeneko, momentuz esan berri dugunez, markagailuan aldaketarik ez. Eskerretik Kempter, barrutik jokatu du Joumanekin, arrisku hartu zera erdian Frantziarra, ongi horpoz jokatu dorain Williamsek, keinu egin du Unai Lopezek, ez du argi ikusi atzera jokatu du beste ere Gipuzkoarrak, baloia Daniel Bibianen oinetara, Gasteiztarrak buru altxadu eskerrean, Iñigo Lekue aurkitu du, motzean jokatu honek Serranoekin, baloiarekin beste ere deustukoa.
Atzera jokatu du Bibianekin, honek Nuñez aurkitu du. Unai Lopez, erdiko atzelarian, artean sartu da, eskuinean Nico Williams aurkitu du. Kontuz begira nola irten den ataka horretatik Nico Williams, kontuz arrisko egon daiteke, baloia sakonean beste Nikoren bila, Serranorentzat lehen ukituan erdiraketa, luze joan zaio erdiraketa hori. Nico Serrano hori ez da, Iñaki Williams heldu. Erdiraketa horretara adi zegoen Sigi, alare ongi orain, Atletik erasoko jokaldian, jokaldi polita egin du. Nico Williamsek pasea ona izan da Nico Serranoren bila, azken ukitu hori ez da zehatzena izan, horren ondorio da, erdiraketara estela iritsi Iñaki Williams alare ongi Atletik orain. Atzetik jokatu nahian orain Sangalen, ongi orain Atletik presioan, bere burua lurrera botata, Besiok baloia kanpora bidali du, alboko sakea izango du alde Marcelinoren taldeak. Ander Kapa, laguntza eske, eskuin galeko jokalaria, atzelaria. Ez du argi norekin jokatu Kapak. Azkenean aurrera jokatu du, Williamsen bila, Bularrez ongi jeitsi du baloia. Iñaki Williamsek hor kontrolean ongi Ander Kapa arrisko hartu du, alare ongi irten zaio hori. Nuñezekin jokatu du, barrutik Dani García, ongi irten dira presiotik. Zuri-gorriak alare pasera ez da iritsi Ander Kapa. Bere jokariak txalotzen, Marcelino García Toral. Orain erasoan, Sangalen, eskerretik Kempler, barrutik jokatu nahi izan du, adi orain Unai Lopez buruz urrundu du arriskua, Ander Kapak lehen ukituan jokatu nahi izan du Raul Garziak, iztio asmoa ikusi. Iñaki Williamsek, abantaia guztia Sangaleneko atzelariak zuen, Leonidas Esterjuk, baloia luze jokatu berri dutenean, baloia luze Jaunasen bila, ez dago jokoz kanpokorik atzean utzi du Nuñez, kontu saria barruan sartu baita jaurtik eta saiakera, ongi defentsalanetan Ander Kapa, ala ere erasoan jarraituko du etxeko taldeak. Kemmler, erdirak eta eskerrez, arriskua urrundu nahian. Unai Nuñez, zestu ongio baloi hori, alboko sakea izango du etxeko taldeak. Azkenean, ematen du kornerra izango dela, jaurtitzaile lanetan Victor Ruiz. Kontuz esan dugulen, eskuinon polita daukala. Espainiarrak estrategia jokaldia. Erdirak eta bigarren zutoinera, arriskua urrundu egin du Kabilez Jokin ezkietak. Aldaratze luzea Lutzingerren oinetara. Atzera jokatu du Leonidas Esturiorekin. Barrutik aurkitu egin du Diakite. Eskuinetik kapitaina Godler. Buru altxadu. Erdirak eta baloiarea barrura, Nuñezek urrundu du oraingoan bai buruz. Nico Serrano arrisku hartuz, keinu egin du beste bainere Serranok. Jokoaren ekimena aldatu nahi izan du beste Nikoren bila, aurre hartu dio Faslilik horrango honetan, Nuñezek barrutik jokatu nahi zuen Dani Garziarekin kontuz lekutxarrean galdu baitu baloia atzelariak. Victor Ruiz, baloia barrutik Joanentzat, atzera pasea, Joanek ari hartzean, jaurtik eta kapitaina Godlerrek, gorputza Daniel Bibianen gorputzean jo du, ahalegin horrek arriskua ala moduz zurrundute Zuri-gorriek kontuz momentu ona bizitzeari baita Sangalen. Erasoan jarraitzen du Seindlerren taldeak. Baloia barrutik Ruizentzat, buru altza du. Eskuinera jokatu du Godlerrekin. Beste pase sakonean orain, Babitzen bila kontuz aria barruan sartu bai da pase atzera. Joanen bila ongi gurtzatu da Nuñez, kontuz aldaratze luzea Diakiterentzat, keinu egin du eskerrez jaurtik eta kontuz Atletik momentu txarrak bizitzerari baita. Baloi hori ez da irtengo, ez utziko Nico Williamsek, arriskua urrundu du Williams anaietan txikienak. Presioan orain, Iñaki Williams bakarritako presioan. Aurrelaria, zelai erdian itzaron beharko du talde Zuri-gorriak. Barrutik jokatu dute orain Suitzarrek, Godler, Lutzinger. Pasea sakonean orain, Babitzentzat ez dago, jokoz kanpokorik buru altza du pasea atzerantz. Ruizentzat guztia alde zeukan. Victor Ruizek eta ez du baloia jo, ongi orain. Etxeko taldea sufritzen ari da Atletik. Mina egiteko moduko posizioa zeukan. Victor Ruizek dena alde zeukan. Baloia argia zen. Alare, ez du asmatu Sangaleneko 10. zenbakiak. Sorte aldeko izan du oraingo honetan Atletikek. Esan dugu hasieran Suitzarrei astebete bainetzaiela falta liga hasteko erritmoa dute
eta nabari da Atletikek bere lehen konpromesua dauka. Honako hau, horretik kompetizio ritmo hori falta zaie zuri-gorriei, ongi etorriko zaie horrelako talde baten aurka jokatzea. Atletik arriskua hartuz Fasligi, barrutik jokatu du Besiorekin, baloia mantendu du Arrobiko jokalaria. Godlerrek jokoaren ekimena aldatu du ala moduz, eskuinean Lutzingerrek bildu du baloiari, atzera jokatu donek Leonidas Estorjurekin. Jokoaren ekimena eraman nahian orain Peter Seindelen taldea. Fasligi buru altxadu, eskuinean Estorju arkitu du, presioa nahul orain Nico Williams buru altxadu. Atzelariak istubarri ikusi taldekidei mugimendu eske. Leonidas Estorju atzera jokatu du Fasligik Sigirekin parkatu. Luze jokatu du Ganakoak, Ularrez ongi jitsi du baloia Besiok, alare abilina bertan Unai Lopez izan da, alari gutxi iraundio baloiak Atletiki erasoan beste binere Sangalen. Kontuz Joanekin, orain eskuinaldera botata. Are hartzean 20. zenbaki area barruan sartu da dagoeneko beste erdiraketa bat, Nuñezek urrundu du arriskoa, baloi horren bila Serrano, alare Babicek bildu du aldaratzeak, kapitainak du baloia Godlerrek berriz ere Joanekin jokatu du bat bikoa, Joanek eta Babicek area barruan sartu da. Kornerra eskatzen zuten, etxekoek alase adirazitu. Epaileak defentsa lanetan moldatu beharko dira orain honetan zuri-gorriak. Kexu dira jokalari zuri-gorriak, alare argi izan du epaile jaunak. Jaurtitzaile lanetan beste bain ere Victor Ruiz orain honetan eskuinaldetik. Beste biak bigarren zutoinera bidali ditu Victor Ruizek, ea non jartzen duen baloia honako honetan. Baloia kanporantz, penalti punturantz, arriskua buruz urrundu du Raul Garziak, aldaratze Elusea Sangalenen alde kontuz eta gola egitea lortu du etxeko taldeak. Partidako 19. minutuan partidako lehen gola egin du Arrobiko jokalariak. Besiok aldaratze bat aurkitu egin du aria txikian eta ez du parkatu Jokin Ezkietaren aurrean. Ez dira ongi moldatu zuri-gorriak defentsa lanetan. Aldaratze argia aurkitu du Arrobiko jokalariak eta ez du parkatu Jokin Ezkietaren aurrean. Gauzak sail jarri zaizkio Atletiki, esan dugu momentu gozoa bizitzen ari zela partidan Sangalen, alare oraindik minutu asko geratzen dira, aurrera pausua eman beharko dute Marcelino García Toralen mutilek, alare momentuz behintzat 20. minutua Zubitzatik Sangalenek bat, Atletikek huts. Baloia dagoeneko jokoan jarri dute zuri-gorriek. Dani García atzera jokatu du Bibianekin. Honek eskerrean leku aurkitu du, presioa aurreratu egin orain Sangalenek, gutxi iraundio baloia betzak berriz ere Zuitzarrei, alare baloia berreskuratu du Nico Serranok. Sakonean pasea Iñaki Williams entzat, eta ere hartzean da Iñaki Williams atzetik etorrita baloia berreskuratu dute Zuitzarrek, kontuz kontrasoa bideratu nahi baitu Victor Ruizek. Eskuinean Babic aurkitu du, atzera honek Lutzingerrentzat bere burua lurrera botata baloia mantentzea lortu du, alare ongi orain Raul García gorputza erabiliz, Nico Serranoentzat baloia kontuz arriskoa konbait daiteke, aria barruan sartu da Serrano jaurtik eta ala moduz urrundu du arriskua. Sigi atezainak ongi orain Atletik erasoan alboko sakea izango du alde Marcelinoren taldeak. Ematen du golak aurrera agitera bideratu dituela zuri-gorriak, ez dute beragin, ez dute burua jeitsi Marcelinoren mutilek, erasora joan dira zuri-gorriak. Leku eta Raul García nor baino nor, buruka da orain. Iñaki Williams ez du asmatu, aurrelariak beste aukera bat Iñaki Williamsen buruan orain honetan. Ateko sakea izango du alde orain etxeko taldeak. Taldekideak bildu ditu Sigik, luze jokatuko du atesainak. Kanarekin internazional izandako atesaina Sigi.
Luze jokatu du, Joanek buruz baita, arriskua urrundu nahian, Fasligi ez du ongi baloia jo, ez da Lutxinger iritziko baloi horretara, alboko sakea izango du alde Atletikek. Harin atera nahi zuen Niko Serranok, alare taldekideak ongi kokatzea itxaron egin du gazteak, baloia jokoan jarriko du Inigo Lekuek. Ongi lehen ukituan Raul García Serrarorekin jokatu ari hartzean orain Nico Williams area barruan sartu da, kontu satzera jokatu du Dani Garziaren bila, Diakitek moztu du ahalegin horit, falta adierazi diote Dani Garziari eta Zumarragakoak partidako lehen txarteloria ikusiko du 22. minutuan. Kontrasoa geratu nahi zuen Dani Garziak falta, argia izan da falta taktikoa deritzon horietakoa. Txartela argia zen, abisua eman hasion epaile jaunak Dani Garziari, Zumarragakoak 22. minutuan txarteloria ikusi du. Joan Victor Ruizekin jokatu du, baloia berreskuratute zurigorriek. Nico Williams aktibo oso azken minutuetan, abantaila eman zezaken epaiak ez du alakorik egin, zelai erdian falta aldi izango du Atletikek. Unai Lopezek dagoeneko baloia jokoan jarri du. Bibian eskerrera jokatu du Lekuerekin, honek atzera jokatu du Nuñezen bila. Baloia nahian Unai Lopez berak dauka orain kontuz Donostiarrarekin. Presioan besio golegilea Lekue, zelai erdian jarri dute lerroa Sangalenekoek, bertar arte erresisten diete Atletikeko jokalariei irteten, behin baloia zelai erdiko marra horren tartean dagoenean, presioa asko indartzen dute, eta Atletik arazoak izaten ari da presio hori ganditzeko. Orain ongi egin dute, Dani Garziaren pasia hona izan da, kontrolean ongi Williams. Ea zer egiten duen Kemplerren aurrean, erdirak eta saiakera Williamsek motz geratu zaio. Fasligik urrundu du arriskoa, Kempler barrutik jokatu du besirekin, ongo jokatu du hor Posonek, Joanekin kontu zau, oso bizkorra baita, Joan eta Bibial nor baino nor keinu egin du Gasteiztarraren aurrean, ez dago faltarik bertan. Baloiak jokoan jarraitzen du Suitzan. Luze jokatu nahi zuen orain honetan. Unai Lopezek ez da Niko Serrano iritsi. Pase horretara alboko sakea izango du alde Sangalenek. Lutxingerrek atzera jokatu du Leonidas Esturjurekin. Beste ere Lutxinger. Esturju atzera jokatu du Sigirekin. Ganakoak luze jokatu du eskerrez. Baloiaren bila Babich gain hartu dio oso indartsu orain Daniel Bibianek, falta egin diote Gasteiztarrari. Unai Lopezek dagoeneko baloia jokoan jarri du. Inigo Leku erasora. Serranorekin jokatu du, keinu egin du gazteak. Ez du ikusi norekin jokatu, azkenean Lekuerekin jokatu du, beste ere baloiarekin. Serrano presioan orain Victor Ruiz, atzera jokatu du Bibianekin. Núñez. Burua altxadu eskarraldekoak, luze jokatu du Williams gaztearen bila. Kempler eta Nico Williams nor baino nor. Bere gorputza erabili nahi zuen Nico Williamsek, alare alboko sakea etxeko taldearen aldekoa izango da. Presioa altu bideratu doraen Marcelinoren taldeak. Kornerren aldetik Sangalen presionatu nahi dute, Diakite alare ongi, oso ongi irten da presio horretatik, alare gerora pasean ez du asmatu, alboko sake izango du alde talde zurigorriak. Dani García Lekue, erasora doa deustukoa. Lekue eta Lutxinger, nor baino nor, falta egin du zurigorriak, alaxe adierazi du epaile jaunak. Baloia jokoan Sigik jarriko du. Taldekideak bildu ditu atezainak, luze jokatuko du Sigik. Momentu arte ez du lan askorik izan Sangaleneko atezainak, partida lasaia izaten ari da. Halare oraindik ere minutu asko geratzen dira jokatzeko.
Presio altu bideratu nahi dora inbesiok taldekideak animatzen, alara bera bakarri da presioan ari dena. Eskuinetik Ander Kapa buru altxadu, Williamsekin jokatu nezuen, ongi keinuan Unai López. Partida serioa jokatzen ari da Gipuzkoarra, buru altxadu Núñezek, pasea lekuaren bila, ongi egin du kontrola lekuek, pasea arriskutsua da, ongi erabili du korputza Babicek, baloia borrokatzen Núñez eta Besio, atzetik buruz jokatu dezkietarekin, Inigo lekuek, Ander Kapa, eskuinera jokatu du Williamsen bila, pasea sakonean beste Williamsekin, oraingoan Iñaki da, eskuinaldera etorrita, abiadura erakustaldia Iñaki Williamsek gaia barruan sartu da, erdirak eta saiakera, Victor Ruizek kornerra bideratu du, pase hori kornerra izango du eskuinaldetik Atletikek. Niko Serrano jaurtitzaile lanetan, eskerrez egingo du jaurtiketa gazteak, eskuin besoa gora, estrategia jokaldia. Ea nola jartzen duen baloia Niko Serranok. Urpila eman dio bigarren zutoinera baloia, ez da gutxigatik iritsi. Unai Núñez indartxu orain. Baloi horren bila, Sigi atestaina. Baloia ona zen, potentzia pizkat falta zitzaion behar bada. Alare oso seguru airekako jokaldi horretan. Sigi luze jokatu du Ruizen bila, ongi jeitsi du baloia Espainiarrak, Diakite. Eskuinera jokatu du Luitxingerrekin, keinu egin du, ez du argi ikusi aurrera egitea, atzera jokatu du Leonidas Esturjorekin, keinu egin du Esturjok, atzera jokatu du Sigirekin, presioa agula da Atletiken partetik. Fasligi aurrera jokatu nahi zuen Besioren bila, ongi hartu di aurre orain Núñezek, alarek pasean genora kale egin dute zurigorriek, baloia berriz ere Suitzarren aldekoa da, Victor Ruiz buru altxadu. Jokoaren ekimena era bat aldatu du, eskerrera jokatu du Kemlerrekin, ez du asmatu honek. Kontrolean, alboko sakea izango du alde Atletikek. Ordu erdia, betetzeko minutu eskaz geratzen, saigunean, gogoratu Saingalen bat eta huts gaientzen ari zaiola Atletiki, 19. minutuan Besiok eginiko gola tarteko. Kontuz arriskoa baitago berriz ere, Babitzen erdirak eta arriskua urrundu du Núñezek. Lana pilatzen ari zaie Atletikeko atzelariei. Gauzak argi dituzte Suitzarrek, Atletiki orainik ere minutuak falta zaizkio. Oinetan, erritmoa falta dute Marcelino García Toralen mutilek, normala da ala ere. Victor Ruiz, korner jaurtiketa, lehen zutoinean erremate saiakera, Joanek oso saia zen. Erremate hori egitea, zuzenean, kanpora joan zaio saiakera, Sangaleneko 20 zenbakiari. Harin jarri du baloia jokoan Atletikek, Ander Kapa, barrutik jokatu du Williamsekin, ez dira ongi elkarru lertu baloia leku txarrean, galdu Atletikek, aria barruan sartu da Besio, atzera jokatu du Kemlerrekin, atzetik etorrita ongi berreskuratu du baloia Dani Garziak, ez dago penaltirik egon bertan. Luze Raul García, Williamsen bila kontuz, baloia ona baitzen, oso adi Sigi, baten zuen partida, hautsi egingo zela. Segundo gutxitan pasea ona zen Raul Garziaren aldetik, ez da gutxigatik heldu Iñaki Williams. Ander Kapak jarriko du baloia jokoan eskuine galean, alboko sakea. Taldekidei mugimendu ezke, Ander Kapa barrutik jokatu du Raul Garziarekin, bakarri da Raul García. Unai López aurkitu eskerrean bakarri da orain, Inigo lekue erasora doa deuztukoa. Eskerrean jokatu du Serranorekin, beste bain ere Inigo lekue. Gainan ditu bi aurkari, alboko sake izango da Atletiken alde. Harin atera nahiz duen lekuek ez du argi ikusi. Taldekideak ongi bukatzea itxaron du Bizkaitarrak, ea norekin jokatzen duen Inigo lekuek. Ez du argi ikusi, azkenean sakonean jokatu nahi izan du Williamsekin, Diakite aurreatu zaio, ongi Wetler.
Kapitaina, zera dirazten duen, epaia, marrazainari begira, marrazaina epaiari begira, azkenean ematen du, alboko sake izango dela, etxeko taldearen alde. Presioa aurreratu egin dute Marcelinoren jokalariek. Lutxingarrek jarriko du, baloia jokoan. Presarik gabe, eskuinegaleko atzelaria, luze jokatuko du. Kolderrekin jokatu du baloia berreskuratzekotan Raul García. Babitxatak horretatik irten nahian metroak irabazituzte suitzarrek. Beste alboko sake bat. Suitzarren alde, Diakite. Atzera jokatu du Lutxingarrekin, honek aurrera egin du. Arasoa kontrolean Victor Ruizentzat, alare baloian jabetza mantentzea lortu du. Oso gutxi iraundio baloia jabetzak orain zuri-gorriei, alare aurretia seginiko falta bat adierazti du epaia jaunak. Dagoeneko baloia jokoan jarri du lekuek. Unai López buru altxadu Donostiarrak, kaparekin jokatu, keinu egin du eskerraldekoak. Beste bainare López. Pasea atzera Unai Núñezentzat, honek Daniel Bibian aurkitu du. Gasteiztarrak buru altxadu estu argi ikusi. Berriro ere Núñezekin jokatu du. Aurrera metroak irabazten orain Iñaki Williams ongi irten da Diakiteren presiopetik. Iñaki Williams falta egin diote aurrelariari. Baloia dagoeneko jokoan da. Dani García eskerrera jokatu du Iñigo Lekurekin. Ritmoa falta zaio atletiki. Abiadura eman behar zaio baloi horri. Ander Kapa. Aurrera jokatu du Williamsekin. Williamsek anaiare txikiarekin jokatu nahi zuen. Indartsu bere burua lurrera botata. Diakite kornerra izango du alde atletikek. Beste behin ere jaurtitzaile lanetan Niko Serrano. Partiako bigarren kornerra izango du alde talde zuri-gorriak. Beste behin ere eskuin besoa gora estrategia jokaldia. Baloia itxita bigarren zutoinera errematea egin du Unai Núñezek, aukera argia izan da. Alare oso erdira irten zaio buruka da. Eskerraldekoari adiz zegoen sili. Eta kontuz parteak espaituetenik kontra esoa bideratu nahi zuen. Sangalenek baloia amostu du. Ander Kapak presioan orain. Iñaki Williams. Ongi joan. Indartsu Dani García. Baloia mantxo. Atestainari helduko zaio oinetara. Diakite, Leonidas Estorju, atzera jokatu du Sigirekin presioan orain Niko Serrano, luze jokatu du ganako atestainak. Buruz indartzu Iñigo Leko, baloiarekin berriz ere zuri-gorriak Niko Williams. Serranorekin jokatu du, ez du pasean asmatu Niko Serranok, baloia berreskuatu dute txekoek Victor Ruiz. Joanekin jokatu du. Altxadu 20. zenbakiak. Luze jokatu du Babitxen bila, bularrez kontrola ona izan da. Ongi babestu du baloi hori Daniel Bibianek. Jokin Ezkietak eskuekin hartu nahi zuen baloia, alare estafiatu. Atzelari Gasteiztarrak kornerrera bidaltzea erabaki du. Orain defentsa lanetan moldatu beharko dira zuri-gorriak. Beste korner jaurtiketa bat, beste behin ere jaurtitzaile lanetan Victor Ruiz. Mimos baloia jarri du Victor Ruizek. Valentziarrak nor jartzen duen baloia luze bigarren zutoinera. Eta kontuz Raul Garziak bere atean egin baitu partidako bigarren gola 35. minutua. Sorteak bizkarra erakutsi dio Atletiki oraingo honetan Sangalenek partidako bigarrena egin baitu. Ea, nor izan den golegia, nik lehen ikusi batean uste nuen Raul Garziak egin duela beratean, alare Joan ospatzen ari da, ea errepikapena ikusterik dugun, ematen du golegilea Joan izan dela 36. minutua. Zubitzatik Sangalenek 2, Atletikek 0.
Inolako presarik gabe orain. Etxeko jokalariak animoak eman ez taldekidei. Iñaki Williams, hortxe duzue, kapitaina. Dagoeneko baloia jokoan da. Dani García, Sagarranorekin jokatu du. Ea, gola honek, minik eman ote dion Atletiki. Núñez, arazoak izan ditu kontrolean, alare ongi moldatu da. Presioa aurreratu egin du orain, Sangalenek, ongi. Atzetik etorrita Leonidas Estorju, alare baloia betzak zurigorria izaten jarraituko du. Inigo Lekue, mugimendu eske. Luze jokatu du Inigo Lekuek, buruz diakite. Horpoz jokatu nahi zuen Babicek, baloia berreskuratu du Bibianek. Ongi irten da ataka horretatik Gasteiztarra. Arasotan sartun da Daniel Bibian, alare falta adierazi du epaile jaunak. Aurkari zinguratuta zegoen. Gasteiztarra ongi irten da lehen momentu batean ataka horretatik, gerora beste aurkari bat ere gainera etorri zaio. Kontuz orain, Atletik erason baita, erdiraketa. Motela mantxo-mantxoa Nico Williamsek, eta orain sortea alde izan du Atletikek. Bere burua lurrera botata. Fasliik arriskua urrundu nahi zuen, ez da ongi moldatu. Atezainarekin baloia mantxo-mantxo bere atera bidali du. 38. minutua, Suitzatik Sangalenek bi, Atletikek bat. Partida aldatu egin da. Azken minutuan 2 eta hutsekoa markagailu ona zen Suitzarrentzat, orain sorte aldeko izan du. Atletikek, Fasliik mantxo-mantxo baloia bere ate barrura bideratu baitu. Sarrera itxusia orain egin diote Núñezi, lurrean min hartuta eskerraldekoa Babicek. Txarteloria ikusiko du hortxe duzue parkamen eskatzen. Aurrelaria 34 zenbakia lurrean minkeinu nabariekin. Unai Núñez, taldekidez inguraturik eskerraldekoa epaia ere Núñezekin isketan. Babitz, parkamena eske. Ea medikoen laguntza beharko duen Núñezek ematen du. Ezetz, sutunu egingo da. Unai Núñez jokalari sendoa da. Min hartu du Unai Núñezek. Gogoratu 38. minutuan Fasliik baloia bere atera bideratu duela. 35. 2 eta hutxeko agindu Sangalenek. 38. 2 eta batekoa Fasliik bere atean. Presioan, Besio, ongi irten datako horretatik. Núñez, keinu egin du handerkapak, arrisku hartu zorain. Eskerraldekoa ongi jokatu dute zurigorriek, Unai López. Atzean presioan Victor Ruiz. Raúl Garziarekin jokatu, pasea sakonean. Nico Williamsen bila, adi zegoen Fasli bera. Besio, atzera jokatu du Godlerrekin, kapitainarekin. Lutzinger orain erasoran bideratuta. Buru altxadu erdirak eta lehen zutoinera, Bibianek. Baloi hori kornerrera desbideratu du. 5 minutu baino ezaiztigunean falta. Lehen satia bukatzeko gogoratu markagailua 2 eta 1 irabazten ari da Sangalen Atletiken aurrean. Inolako presarik gabe orain Victor Ruiz. Valentziarra mantxo kornerra jaurtitzeko. Ea nola moldatzen diren zurigorriak orain defentsa lanetan. Eta erdiraketa ona izan da, bakarrik egin du Joanek errematea dena aldezdukan, alare ez du ongi bideratu, bere burukada zuzenean kanpora joan da. Beste aukera bat Sangalenen alde. Kinezkietak jarri du baloia jokoan, Lekuarekin jokatu du ongi horpoz orain. Serrano, adi beste binere diakite, erratza bailitzan zela jardi horretan. Victor Ruiz. Atzera jokatu du Godlerrekin, arrisko hartu zorain kapitainea. Hanik hemen aldatu du eskuinaldetik orain Lutzinger erasoan buru altxadu erdirak eta Lekuaren gorputzean jo du Babitzen saiakera horrek, beste korner bat izango du alde etxeko taldeak.
Beste behin ere, jaurtitzaile lanetara Victor Ruiz. Inolako presarik gabe Valentziarra. Partida ona jokatzen ari da lehen zatian Victor Ruiz. Tentuz jarri du baloia. Taldekideak ikuskatzen ari da. Ea, nola moldatzen diren zurigorriak. Baloia area txikira berriz ere errematera. Joan oraingoan ez du ongi bideratu. Beste behin ere arriskua Atletiken ate aurrean. Estrategia jokaldietan ez dira ongi moldatzen ari. Zurigorriak guztiak errematatzen dituzte. Suitzarrek oraingoan beste aukera bat Joanen buruan. Luze jokatu berri duenean Jokin Ezkietak ez da iritsi. Raul García aldaratzearen bila. Williams ongi presioa Nico Williams. Alboko sakea izango du alde Atletikek. Underkapak jarriko du baloia jokoan. Mugimendu eske Underkapa. Alboan dauka Nico Williams. Raul Garziarekin jokatu du motzean. Raul Garziak bere gorputza baliatzen duen. Zera dirazten duen marrasainak. Alboko sakea izango da Atletiken alde. Beste nire Kapak jarriko du baloia jokoan. Maten du oraingo honetan luze egingo duela baloia area barrura sartuko du Underkapak. Alas egin du baloia Raul Garziaren bila. Ez da iritsi Raul Garzia lare aldaratzea egokitu zaio Naparrari, baloia sakonean Kaparentzat. Kapa, ez da baloia horretara iritsi, baloia dagoeneko irten da zegoen. Ateko sakea izango du Sangalenek. Lehen satia bukatzeko minutu terdi eskas. Silik jarriko du baloia jokoan. Atezaina. Inolako presarik gabe, baloia area txikitik mugituz. Ganakoak luze jokatuko du. Taldekideak bildu ditu. Baloia Suitzako zerura. Baloi horren bila babitsi joan, gain hartu diote zurigorriek presioan Iñaki Williams. Atzera jokatu du Leonidas Estorjuk, Silik alamoduz urrundu du arriskua, buruz ongi Dani García, alare pasea zuzenean babitsi eman dio. Erasoan beste nire Sangalen, Joan. Barrutik jokatu du Babitxekin, errematea alamoduz egin du 34 zenbakiak, baloia mantxo eskuetara iritsi zaio. Jokin Ezkietari adi zegoen. Atezail Naparra beste ere araso egin atzean Atletik. Luze jokatu duenean Daniel Bibianek kontrolean esto asmatu. Kapak, Joan, Besio. Beseri Joanekin jokatu du. Keinu egin du Joanek presioan orain. Nico Williams defentsa lanetara etorri eta barrutik jokatu du Victor Ruizekin. Buru altxadu Victor Ruizek. Hortik eta horrek Muñezen gorputzeaino du, kornerra izango du oraingo honetan. Eskerraldetik Sangalenek kontuz orain motzean atera baitute Victor Ruiz. Erdirak eta Victor Ruizek ukabile saurrundu du arriskua Jokin Ezkietak. Aldaratze luzea Niko Serranoentzat, epaileak txistua jo berri duenean. Lehen 45 minutuak bukatu dira, jokalariak aldageletarako bidean dira. Guk ere atxeden hartuko dugu, minutu gutxi barru bueltan gara Jaun Andreok.
Me hace conocerte. Un placer encima aquí en este sitio tan maravilloso. En este partido mi padre marcó un gol contra el Oporto, que fue el primer partido que ganó el Atleti en Copa Europa y sirvió para ganar la eliminatoria. Lo más bonito que hay, recordar, y más momentos como este que fueron un momento significativo. Se veía venir como con ganas de jugar. Se le veían cosas, ¿no? Se le veían cosas. Son los famosos 11 Los aldeanos. famosos 11 aldeanos, que son los que tuvieron la época aquella gloriosa. En el 58 ganaron la final de Copa contra el Madrid en el Estadio del Madrid. Exactamente. Y las 4 con Dauci, casi seguidas, ¿eh? 56, 58. A medida que pasa el tiempo le das más valor, ¿verdad? Claro, sí, sí. Dauci era muy buen entrenador, papá le quería mucho. Muchísimo. Dauci. Sí, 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 pero le gustaba mucho, pero le exigía mucho, ¿eh? Pues quería tener este detalle con vosotros, que es el brazalete con el que jugué mi partido 437, con el que igualaba partidos a Canito. Un detalle bonito como reconocimiento a lo que ha sido él en este club, como historia de este club y por estar entre los 10 jugadores que más partidos han jugado, que es una gran cifra y al alcance de muy pocos. Y como homenaje pues me gustaría regalarles este brazalete que es con el que jugué yo en el partido contra el Villarreal. Lo he firmado para que lo tengan de recuerdo y espero que les haga mucha ilusión, tanta como me hace a mí, y que sea un bonito recuerdo y un bonito homenaje. Muchas Muchísimas gracias. gracias. Impatience is a virtue. Advanced Japanese phrases. 道を切り開く make way. When you know what you want, waiting isn't an option. New Balance. We got now. El Atleti sobre todo es un sentimiento, es una emoción, es algo que es difícil de explicar por eso, porque es algo que se escapa de lo racional. O sea, yo estaba en el Atleti, he sido del Atleti cuando era... Bueno,
Yo he de decir que de pequeño era Iríbar, y entonces como Iríbar estaba en el Athletic, pues evidentemente por extensión era el Athletic. Me acuerdo cuando empezaba en el Athletic y Ángel me explicaba un poco eso, pues el 1, el peso de la camiseta del Athletic, llevar el 1, lo que significa, la historia, pues Blasco, Lezama, Carmelo, o sea, la historia de todo lo que significa eso, bueno, pues estar ahí en esa secuencia, en ese ADN, en esa secuencia, tener un trocito para mí es una parte de orgullo, evidentemente es algo que me hace sentir, bueno, pues esto está bien, esto ha sido chulo. Por otra parte, pues siempre he tenido esa cosa que el Athletic es un club, o sea, el club está por encima de todos nosotros, con lo cual esto es una cuestión de todos, o sea, aquí estamos pues, los que hemos jugado, pero solamente tendrían que estar, como ya están en el museo, los que están en la grada, los socios, los no sé qué, los seguidores, el que está, y me da un poco, a veces, un poco de reparo, un poco de vergüenza cuando estás ahí y ganaste, pues, sí, pero bueno, yo pienso que esas son cosas como de compartir. Es algo que tiene una conexión con la gente, con nosotros, con la calle, con la vida normal, con la conexión de... Pues siempre sentimos que hemos tenido a alguien que ha jugado ahí, que ha sido amigo nuestro, que ha estado pues, familiar, ha sido alguien que ha ido a clase con nosotros. Es algo que nos conecta, que nos une, que crea vínculos y crea eso que es la emoción de pertenecer a no sé, una comunidad de la que nos sentimos orgullosos de pertenecer, incluso cuando perdemos, ¿no? Si hay un balón, hay una liga y aquel último balón se queda en mi mano, pues ese balón es para que lo tenga el Athletic, que es lo que me parece que es más normal, porque otra vez es el elemento que junta a todo el mundo. Entonces, a mi casa el que venga puede venir 1, 2 o 30, aquí pues pueden venir 30.000 y todo el mundo, cada uno esa historia de ese partido donde estaba, cómo lo vivió, si estaba en el campo, si no estaba en el campo, estaba fuera. Esos mundos yo creo que están todos aquí, o sea, muchos años de historia están aquí, detrás de cada uno de esos trofeos hay muchas vivencias de poder compartir, explicar y contar y aprender.
Bueltan gara dagoeneko Jaun Andreok futbol zelaian gogoratu nola bukatu den lehen zatia Sangalen 2-1 irabazten ari zaio Atletiki Besiok eta Joanek eginiko golak tarteko gerora 38. minutuan Faslilik bere atean egin du Atletikek eginiko gola. Erritmoa falta izan zaio talde zurigorriari ere normala da denboraldi aurreko lehen partida dute. Honako hau Marcelinoren mutilek eta bere partetik Sangalenek datorren astean hasiko du denboraldia. Lausanen aurka hortxe dituzue jokalari zurigorriak beroketa lanak egiten esperotakoa da. Marcelinok aldaketak egingo dituela. Bigarren sati honetan ea jokalariak berdegunera irtetzen diren eta ikusten dugun ea aldaketarik egiten ote duen entrenatzaile asturiarrak. Partida motela izaten ari da, ez da partidarik ikusgarrena izaten ari egia da. Atletik arasoekin momenturo baloia atzetik ateratzeko orduan kosta egiten zaie, batez ere erdilariekin jokatzea oso baloi gutxi jokatu dituzte, bai Unai Lopezek, baita Dani Garziak ere batez ere egalitatik egiten ari da min gehiago Marcelinoren taldea. Hortxe berdegunera irteten ari direnean Sangaleneko jokalariak. Ikusten ari gara aldaketaren bat badagoela. Schubert eta Dua berdegunera irten dira. Ea partida azten den, jokalariak kokatzen ditugun eta esango dizuegu ea nortzuk diren aulkian geratu direnak eta nortzuk diren orain berdegunean daudenak. Guri ere kostako zaigu eta zurigorriak oraindik ez dira berdegunera irten. Esperoan etxeko taldekoak gaurkoan aurkezpen partida dute euren salegoen aurrean. Esan du Kibun Parken jokatzen ari direla, hortxe armaia jendez beterik dago. Ea bigarren sati hau nola irteten zaigun, ea gol gehiago ikusten ditugun eta partida pixkat bizitzen den. Normalean denboraldi aurreko partidak horrelakoak izaten dira, taktikoki gauza asko daude ukitzeko, erritmoa falta dute jokalariek. Gerora denboraldia zenbat eta gehiago hurbiltzen den, gauzak hobetuz doaz. Entrenatzaileak ere bere 11 aurkitzen du, baina orain denboraldi aurrea frogak egiteko da eta hori egingo du Marcelinok. Hortxe duzue Valenciaga zelaretuko da, Petxarroman ere berdeunatuko du. Behin taldea kokatzen denean esango dizuegu zein izango den Atletiken 11 bigarren sati honetan. Ematen du lehen satitik geratzen den bakarra Niko Serrano dela. Ea ikusterik dugun hortxe irudetan ere Asier Villalibre dugu eta baloia jokoan jarriko duena Oian Sanzet da. Ipaia txistua jotzeko esperoan 22 protagonistak hortxe duzue. Naparra iruditan Oian Sanzet, eskuinean Alex Berenguer, eskerrean Asier Villalibre. Ea partida azten den eta kokatuko dizkizu dugu jokalariak txistua jotzeko esperoan. Epaia erlojua ikuskatzen. Epaiana txistua jo berri du. Bigarren satia jokoan da. Valenciaga eskerrera jokatu du Serranorekin. Honek atzera jokatu du Paredesekin. Gerai eskuinan Petxarroman. Atletikekin debuta du gaurko honetan Petxarromanek. Sansetik etorritako jokalaria Oian Sanzet. Baloia babestu nahian Diakitek berreskuratu du baloia, ez dago faltarik bertan. Epaiaren ustetan eskerretik erasoan orain Sangalen.
Dua, Peitxarroman defentsalanetan laguntzara etorri da Alex Berenguer, Peitxarromanek burua altxadu arriskua urrundu du baloia zuzenean Diakiteren. Oinetara, ala ere Atletike kontra osoa bideratuko du. Oian Sanzet burua altzadu. Pasea, barruantz Villaliberrentzat, guzti alde doka Villaliberrek, Luseian zaio kontrola ala ere, pasean ez du asmatu. Niko Serrano, Valentziagaren laguntza doka, burua altxadu Serrano, keino egin du, pasea sakonean Villaliberrentzat ona da, gutxigatik, baina ez da heldu Gernikakoa. Ongi sartu da partidan Atletik bigarren zati honetan. Diakite, ez du asmatu pasean, ez da pase horretara iritsiko Traore. Cabral parkatu, Cabral. Mikel Valentziaga, alboan Serrano dauka, eta bertan beroketa lanak egiten, Iker Muniain, txantreakoa. Ala modu, segin du jaurtik eta orain honetan. Asier Villalibrek, kanpora joan zaio Gernikakoari alare, beste intentsitate batekin zelairatu dira jokalariak bigarren zati honetan. Silik ez du arriskurik hartu nahi. Motzean jokatu orain Cabralekin. Presioan Serrano. Barroia atzeran Silirentzat. Oraingoen bai ganakoak luze jokatu du. Baloiaren bila buruz ongi Aitor Paredes, buruz baita. Baloia babestu nahian Alex Berenguer. Barrutik baloiarekin Beñat Prados. Baloia berreskuratu du Victor Ruizek. Ongi erratza bailitza Beñat Prados, atzera jokatu du Jerairekin. Honek Julen Agirrezabalarekin. Luze jokatuko du Gipuzkoarrak. Horpoz jokatu nahi zuen Niko Serranok. Alboko sakea izango du orain Atletikek alde. Mikel Valentziaga. Baloia jokoan jarriko du Valentziagak berak. Sanzet baloia babestu nahian atzetik etorrita. Jouanek berreskotu baloia Diakite. Keinu egin du kapitalinak Gortelerk. Atzera jokatu Cabralekin. Keinu egiten orain Stilhart. Jokoaren ekimena guzti saldatu du Duarentzat. Baloia berreskuratu orain Atletikek alboko sakean Alex Peitxarroman. Hortxe duzue Gipuzkoarra. Luze jokatu du Peitxarromanek kontrolean ongi Asier Villalibre, baloia babestu nahian Gernikakoa. Aurkariek inguratu dute, baloia berreskuratu dute Suitzarrek. Luze Gotlerrek. Dua baloi horren bila, abantaia guztia Jeraik dauka, atzera jokatu du Julen Agirrezabalarekin. Honek eskerrean Aitor Paredes aurkitu du. Ez egiten Paredesek, luze jokatu du eskerrez. Baloiaren bila Oian Sanzet, abantaia guztia Stilharrek zeukan. Atzera jokatu du Silirekin, Stilhart bera baloiarekin. Sili berrize. Begira non arte jitsi den Jouan baloia aukitzeko asmoarekin. Stilhart eta Sili baloia aukitzen, luze jokatu orain ganakoak. Buruz Gorler. Ongi aurreratu da Jerai, baloia sustenean kanpora bidali du Barakaldokoak. Alboko sakeak Cabralek jarri du jokoan. Jouan arriskua hartu du baloiarrekin, ez da gutxigatik heldu Alex Berenguer. Eskerretik aurrera egin ez duen Traorek. Traorek berak jarri du baloia jokoan, Victor Ruizekin jokatu du, Jouan. Victor Ruiz, zelako keinu tekniko polita egin duen Victor Ruizek falta eskatzen zuen, alare bere taldeak jarraitzen du baloiarekin. Ongi aurreratu da orain Alex Peitxarroman, falta adierazi dio Traoreri. Epaia honak kesu da orain Victor Ruiz aurretiaz eginiko falta batengatik, alare baloia betza zuri-gorria izango da. Eta kokatu ditzagun orain zuri-gorriak, atean Julen Agirrezabala eskuin. Egalean atzera lilanetan debutaria den Alex Peitxarroman. Erdiko atzera lilanetan Jerai eta Paredes, eskerretik Mikel Valentziaga, Euskar lanetan Prados eta Vencedor. Eskuin egalean Alex Berenguer, barrutik zartu da Oian Sanzet, eskerretik Niko Serrano eta aurrari lanetan Gernikakoa Asier Villalibre. Horiek dira bigarren satia hasteko Marcelinok aukeratu dituen
11 jokalariak lehen zatiari dagokionez, Niko Serranok baino ez du jarraitzen berdegunean. Petxarroman, talde gehi mugimendu eske. Moraldi honetako fitxaketa bakarra momentura arte. Bere aukera bilatzen. Lehen mailan Marcelino komentzitu nahi du. Lehen taldean geritatzeko. Atzean utzi nahi zuen. Serrano Cabral ongi irten da. Cabral atako horretik kontuz erasula baiti joa. Ongi defentsa honetan Beñat Prado Serratza bailitzan. Zeinen ongi kokatzen den beti jokalari naparra. Zeinen ongi egite dituen laguntza horiek Beñat Pradosek. Gerai baloia atzetik irten nahian. Alex Berenguer Sanzetekin jokatu du, baloia berreskuatu du. Diakite indartsu orain Beñat Prados. Alare gutxi iraundio baloia betzak Sangaleni. Baloia berreskuatu du Paredesek, Vencedor. Eskerrea jokatu du Serranorekin, ongi lehen ukituan Vencedorrekin pasea sakonean. Bila librerentzat, adiz zegoen Sigi. Alare beste txispa bat ikusten zaio Atletiki bigarren zati honetan. Cabral. Atzera jokatu du Stiljarrekin. Luze erdiko atzelaria baloia zuzenean Julen Agirreztabalaren eskuetara. Honek ez dauka denpari galtzeke baloia dagoeneko Pradosen oinetan. Aurrera pasea Beñat Pradoseko kontrola ongi Oian Sanzetek. Laguntza dauka eskuine galean. Alex Berengarrekin jokatu du. Petxarroman ere erasoa dijoa. Pasea barrutik Petxarromaren bila. Berandu. Hasi da korrika Gipuzkoarra. Alare ongi Vencedor. Ematen zuen baloia berreskuratuko zuela. Unai Vencedorrek erasoan orain Sangalen. Partida polita doa orain bigarren zatian. Atzera baloia Victor Ruizentzat. Orain bai jokoaren erritmoa pixkat geitsi dute suitzarrek. Presioan Alex Berenguer zelai erdian. Ongi presioan Baierai. Baita Unai Vencedor. Akatsa egin du Sangaleneko jokalariak. Alboko sake Atletiken alde de Julen Agirrezabala. Lehen ukituan Petxarromanekin jokatu du. Petxarromanek berak jokatuko du atzera beste ere Julen Agirrezabalarekin. Pradosek baloia motzea nahi zuen, estu argi ikusi Julen Agirrezabalak, baloia ezkerralderantz. Valentziagaren bila, ongi kontrolean Zumarragakoa, Bularres ongi jitsu baloia barrutik jokatu du Vencedorrekin, honek baloia loratu egin du Sanzeten bila, adiz zegoen Stilhart, Diakite, baloia gutxi iraundi orain Zuitzako taldeari. Presioan, Oian Sanzet, falta adierazti du epaileak. Stiljarrek berak jarriko du baloia jokoan. Ez du bat ere argi norekin jokatu, luze jokatu du eskerregalean Traoreren bila. Kontrolean ongi Traore bere burua lurrera botata. Alex Petxarroman berandu iritsi da Atletiken fitxak eta falta argia egin du txartelori ere ikusi egin du Alex Petxarromanek lurrean minartuta. Sangaleneko jokalaria 25 zenbakia Traore. Medikoen laguntza beharko du, medikuak Traore hartatu beharko dute. Hortxe joan bere taldekiarekin hizketan, medikuak sistu biztian zelairatzen ari dira. Orain dela minutu gutxi zelairatu da Traore. Berandu iritsi da Alex Petxarroman, falta argia izan da. Ematen du txorkatian hartu du lamin Traorek. Alare ematen du ez duela inolako arazorik izango partidan jarraitu ahal izateko. Hortxe duzue irudietan eskerregaleko atzelaria Bubakar Traore. Falta arriskutsua orain Sangalenen alde, jaurtitzaile lanetan berriro ere Valentziarra Victor Ruiz, eazian zenbat jokalari jartzen dituen Julen Agirrezabalak, ea nola moldatzen diren zuri-gorriaren defentsanetan lehen zatian arazo ikaragarriak izan dituzte estrategia jokaldiak defendetzeko. Motzean jokatu dute, kontuz Victor Ruiz, ari hartzean burua etxadu, jaurtik eta saiakera, buru zurrundu du arriskua Gerai, galare aldaratzea borrokatu du Diakitek, baloia berreskuatu du Mikel Valentziagak, atzera jokatu du
Paredesekin, honek eskerrez baloia urrundu du presioa Niko Serrano, Serrano eta Cabral nor baino nor, buruz atzeratu du. Baloia Euklides Cabralek, silik izan du abantaia guztia Stilhart. Barrutik jokatu nahi zuen, indartxu orain Aitor Paredes. Atletiken aldeko albokosak izango da, bakarri da Unai Vencedor, barrutik jokatu Pradosekin, kontrolean ongi Beñat Prados, alare luze behantz daio urrengo. Baloi hori ez dago faltarik, jokaldi honetan lurrean miartuta diakite. Erasoan jarraituko dute Suitzarrek, Joan. Petxarroman alboan dauka, kontuz Joanekin, sekulako lehen zatia egin du, golare tarteko. Ongi Petxarroman, ongi laguntzan Jerai, alare lokartu egin da eskuinaleko atzelaria, azkenean ateko sakia izango da Atletiken alde. Debuta du gaurkoan Julen Agirrezabalak lehen taldearekin, inoiz ahaztuko ez duen momentua Julen Agirrezabalarentzat. Gaur bigarren zatean zuri-gorrien atea defendatuko du jokalari gipuzkoarrak. Sanzet atzera jokatu du Petxarromanekin, honek Jerai bakarrik aurkitu du. Barrutik Beñat Prados, zeinen ongi irten den ataka horretatik Beñat Prados falta argi egin dio Victor Ruizek. Pradosek berak jarri du baloia jokoan ekimena erabat aldatu du. Kontrolean ongi Mikel Valenciaga, keinu egin du, barruan jokatu du. Asier Villalebrerekin, adari Stilhart, bizkorragoen gonda, diakite. Barrutik jokatu du Ruizekin, kapitaina, Gortler, atzera jokatu du. Cabralekin presioan orain. Niko Serrano, arasoekin Euklides Cabral. Ongi orain presioan Atletik, baloia beltza zuri-gorria izaten ari da. Bigarren satiko lehen minutu hauetan. Aitor Paredes, buru altzatu bizkaitarrak. Luze jokatu du eskuinalderantz, kontrola ongi Bularres Alex Berengerrek, motzean Sanzet dauka, tikitaka Sanzetek eta Berengerrek. Adi, orain, 23, zenbakia, Fasligi. Baloia askar berezkotu du Atletikek, Sanzet, Berenger, buru altxadu Berengerrek, ase atxegantz, Sanzetentzat kontu sari hartzean. Berengerren jaurtik eta mantxo, Sigiren eskuetara, ez dauka denparik galtzek atezainak, buruz ongi orain. Jerai Alvarez, baloiarekin Unai Vencedor, partida pixkat zoratu zaigu. Vencedor, motzean jokatu du Sanzetekin, honek Serrano aurkitu du. Eskuinean Alex Berenger, ari hartzean Sanzet eta Berenger tikitakan azken pasea ez da ona izan. Sanzeten partetik atiko sakia izango du alde. Sangalenek, alare esan dugu Atletiki beste gauzatxo batzuk ikusten zaizkiola bigarren sati honetan. Ezan dugu armaian jendea dagoela, datua pasa digute orain, 6.000 ikusle inguru. Kibun Parken, albiste ona dagoeneko jendea ikustea futbol zelaietan. Luze jokatu du Aitor Paredesek, buruz diakite. Indartxu zelai erdian Alex Berenger, ez du kontrolean asmatu oian Sanzetek, Berengerrek berreskuratu nahi du baloi hori. Alare Suitzarrek jarraituko dute baloia betzarekin. Fasligi. Arrisku hartu zatzelaria, barrutik jokatu du Gortlerrekin. Pasea atzera Stilharrentzat, eskuinean Euklides Cabral, sakonean jokatu nahi zuen kapitainarekin. Estira ongi erkalurertu dua eta Gortler. Alare indartxu orain ongi aurreratu zaio Villalberri. Stilhart ematen du. Tempo hartu diola partiari orain Sangalenek. Indartxu Jerai Alvarez kontu sarasotan sartu baita, baloia berreskuratu dute Sangaleneko jaurtik eta urrutitik, esker zutoinetik, kanpora joan zaio, baloia Xuberri. Urrutitik saiatu da estu birritan pentsatu, alare ematen zuen kontrolpean, zeukala egoera Julen Agirrezabalak, bien bitartean Marcelinok aldaketa egin duenean, 60. minutuan Niko Serrano aulkira, bere tokian, Iker Muniain txantreako de abrutxoa, aurre denboraldiko lehen minutuak Iker Muniainentzat. Kontuz eskerregalean baloia berreskuatu duenean Sangalenek. Are hartzean dua, ez du birritan pentsatu jaurtik eta Jeraien gorputzean jodu mantzo heldu zaio Julen Agirrezabalaret, baina begira zelako sistuan berreskuratu nahi zuen baloia Gortlerrek.
Alare alboko sakea zuri-gorria izango da. Keinu egin du Mikel Valentziagak, motzean jokatu du Iker Muniainekin. Txantreakoak ukitzen duen lehen baloia. Are hartzean, bota eta Iker Muniain, baloia galdu du Txantreakoak, diakite, presioan orain Iker Muniain bera. Eskuine galean jokatzen, motzean jokatzen orain Sangalen. Baloia, babestu nahian. Unai Vencedor falta eskatzen zuen ez du alakorik adirazi. Epaia kontuz arrisko egon, baitaiteke dua ez da gutxigatik iritsi. Jokos kanpoko posizioa eskatzen zuten zuri-gorriek ez du alakorik adirazti azkenean ematen du baiet. Hala ere, arriskua berriro ere Atletiken ari hartzean falta eskatzen zuen. Unai Vencedorrek ez du alakorik adirazti epaia gerora jokos kanpoko posizioan zegoen dua. Petxarroman, atzera jokatu du Jirairekin. Jokoaren ekimen eskerre aldatu du Jirai Alvarezek. Kontrolean ongi Valentziaga, presioan indartsu Gotler. Atzera jokatu du honek Aitor Paredesekin, Jirai Alvarez. Baloia atzetik garbirik atera nahian, pasean ez du asmatu Jiraiek, ez da iritsi kontrolean. Unai Vencedor. Luze jokatuko du Silik, alaxe egin du baloia Suitzako zerura. Indartsu orain Schubert eta Paredes nor baino nor. Baloia Mikel Valentziagaren oinetan. Jokoaren ekimen aldatu nahi zuen Mikel Valentziaga, kontuz sekulako takateko hartu baitute Alex Petxarromanek eta Joanek jokalari biak lurrean min hartuta. Epaia medikuei deika esker belaunean hartu du min Joanek Alex Petxarroman. Arnaz hartzeko arazoekin ematen du medikoak. Eskuinagaleko atzelaria hartatzen. Taldekideak Petxarromanen inguruan biltzen. Berta ematen du Joanek ere kolpea hartu duela. Berandu iritsi dira biak, alaiak sekulako takateko hartu dute. Hortxe dituzue biak min hartuta. Hala ere ematen du Petxarromanek ez duela inolako arazorik izango partidan jarraitzeko. Debuta du gaurkoan kamiseta zuri-gorriarekin Alex Petxarromanek Sansetik fitxatu egin du. Atletikek libresen eta Lezamarako bidea hartzea erabaki du asortzia hartu du. Donostia atzean utzi. Eta Bilbon abentura berri bat hasi du dagoeneko. Alex Petxarromanek bitartean joan ere berdegunea uzten errenkadoa Sangaleneko 20 zenbakia. Hala ematen du biek alabiek ez dutela inolako arazorik izango partidan jarraitzeko. Dagoeneko Petxarroman berdegunean da, ongi orain Iker Muniain aurrean zeokatzen. Keinu bikaina Vencedorrek erora pasean estu asmatu, kontruz orain kontrasoa bideratu baidezake Sangalenek, berandu iritsi da orain honetan. Aitor Paredes falta argia egin dio duari, falta gogorra izan da parkamen eske orain Aitor Paredes. Ahelare erdiko atzelariak ez du txartelik ikusiko. Motzean jokatu du Victor Ruizek, Steinhardt, Ortler, beste ere Stilhart. Luze jokatu du erdiko atzelariak. Arrisko aurrundu ez duen Aitor Paredesek baloia zuzenzunean Victor Ruiz pasadio. Dua. Keinu egin du aurrelariak. Luze jokatu du orain Alex Berengerrek baloia horren bila. Oian Sánchez bakar gidan aparra abantaia guztia. Faslik dauka Sigirekin jokatu du. Ganakoak eskuine ganean. Cabral aurkitu du. Presioan Iker Muniain, presioan baita Mikel Valentziaga. Baloia babestu nahian Schubert. Alboko sakea izango da Suitzarren alde. Diakite, Cabral. Atletiken aldeko alboko sakea eskatzen zuen Iker Muniainek, marrasainak ala ere banderatua bestaldera igo du. Denukituan Victor Ruiz. Baloia babestu nahian Mikel Valentziaga aurkari singuratuta. Kapitaina Golderrek aurrera egin du. Indartsu gurutxatu da orain Aitor Paredes eta horrez gain Atletiken aldeko alboko sakea izango da.
Luze jokatu oraingoan Unai Vencedorrek. Oian Sanzet kontrolean ongi moldatu da Oian Sanzet, teknikoki zeinen jokalari fina den Sanzet. Petxarroman eskuinean jokatu du beste Alexekin, Berengarrekin, ez du atzean Traore usterik lortu, alboko sakea izango du alde Atletikek. Petxarroman. Taldekidei mugimendu eske, atzera jokatu du Beñat Pradosekin, Petxarroman bera barrutik ongi jokatu Sanzetekin, pasian ez du asmatu Oian Sanzetek. Alboko sakea izango du alde Sangalenek. Inolako presarik gabe Suitzarrak bigarren satiko 20. minutua bete berri denean, momentu arte markagailuan aldaketarik ez, Sangalenek 2, Atletikek 1. Victor Ruiz baloia loratu egin du Traoreren bila. Ongi irten da ataka horretatik Victor Ruiz, teknikoki kalitate handia duen jokalaria valentziarra. Ez du penaltirik ikusi jokaldi horretan, epaileak erasoan jarraituko du Sangalenek. Pasea atzerantz Suberrentzat baloia loratu egin du Joanen bila, ongi gurtzatu da Gerai Alvarez indartxu gerora baloia urruntzerako orduan, abantai guztia Faslik zeukan, arriskoa urrundu du atzelariak, Geraiek berak mostu du, ongi jokatu du Iker Muniainekin, zer egiten duen txantreako de aurrutzuak. Atzean utxina izan du Diakite, falta egin diote Iker Muniainik, kolpe hartu du Naparrak, hortxe duzue lurrean Diakite. Dagoeneko baloia jokoan denean, Unai Vencedor, pasea horrenantz Oian Sanzetentzat. Ongi eman du bueltardia, Oian Sanzetek, ari hartzean da Oian Sanzet jaurtik eta ongi Sillora erantzunora eman dio Oian Sanzeten jaurtiketari. Ongi eman du bueltardia, erdilaria gerora ongi babestu du baloia jaurti. Egin du Oian Sanzetek, behar bada jaurtiketa hori pixkat erdira irten zaio Oian Sanzeti, alare abisua eman berri du Atletikek. Luze jokatu dutenean orain, Sangaleneko kontu sarrisko egon baitaiteke, kontrola luzean zaio Suberri. Adi zegoen Julen Agirrezabala. Lutzean jokatuko du Aitor Paredesekin. Honik eskerrean bakarrik aurkitu du Zumarrakoa, Mikel Valentziaga, Aitor Paredes beste behin ere baloiarekin, buru altxadu atzelariak. Ez dauka baterarrekin honekin jokatu, Valentziarekin jokatu berriro ere, Iker Muniain lehenukituan Bilalibrerekin jokatu nahi zuen. Gaina hartu dio Stiljarrek, beste behin ere Iker Muniain, ez du asmatu pasean. Baloia beharrezkoatu du Duak. Barrura jokatu nahi zuen Suberrekin, baloiarekin orain Beñat Prados buru altxadu, baloia loratu egin du Bilalibreren bila. Ea heltzerik duen Gernikakoak pasea luzegia izan da, ez da bertara iritsi Asier Bilalibre. Aldaketa egin berri duenean Marcelinok, Inigo Martinez berdegunera Gerai Aulkira. 25 minutu eman dizkio Marcelinok Barakaldokoari, bere tokian Inigo Martinez zeleretu du Asturiarrak. Diakite, Gordler barruti jokatu du Joanekin. Bigarren zatian pixkat itxali eginda Joan, lehen zatian sekulako partida jokatu, golare egin du. Eskua urrundu du Inigo Martinezek. Barrutik jokatu du Gordlerrek, kapitainak jokoaren ekimen aldatu nahi du. Kontrolean ongi Joan, alboan Traoreren laguntza dauka, zer egiten duen Joanek barrurantz egin du. Jokoaren ekimena erabat aldatu du, pasean ez du asmatu ean oren aldeko. Alboko sakea den ematen du Suitzarrek jarraituko dutela baloia betzarekin. Victor Ruizek jarri du baloia jokoan, Cabralekin jokatu, beste ere baloiarekin Victor Ruiz. Aurrean presioan Iker Muniain, tikitaka nahi zuten Cabralek eta Victor Ruizek pasea oso luzea izan da Cabralen partetik. Alboko sakea izango du alde Marcelino García Toralek gidatzen duen taldearentzat. Luze orain Inigo Martinezek presioan Oian Sanzet, abantaia guztia Traore dauka, ongi babestu du baloi hori Bubakar Traorek, metroak irabazten eskerregaleko atzelaria.
Petxarromanek Atletiken aldeko alboko sake askatzen zuen, alare epaileak esan du ezetz, suitzarrek jarraitu behar dutela baloi jabetzarekin. Traorek berak jarriko du baloia jokoan, 20 minutu geratzen zaizkigunean, 80. iristeko momentura arte aldaketarik gabe markagailuan. Atletikek galtzen jarraitzen du Suitzan, denboraldi aurreko lehen partidan. Victor Ruiz, baloia barrutik pasan aizion Giovanni. Baloia betzak etxekoen aldekoa izaten jarraituko du aldaketa agindu duenean. Epaile honak ematen du Gordler kapitaina izango dela partida utziko duena. 5 aldaketa egingo ditu Peter Seidlerrek, izaterik dugu nortzuk diren. Jakovic, 30-ekin, 26-ekin, Stubli. Orain, joklariak ikusterik ditugun. Diakite aulkira doa, Jouan baitare kapitaina Gordler ere esan dugu aulkira zijoala, Faslilik ere partida utxiko du, 13 zenbakiarekin ere Munst zelairatuko da. Smith baita lehen esan dugu, Jakovic ere. Bat falta zait. Ikusterik dudan. Eta gero esango dizuet. Taldea nola berrantolatzen duen Peter Seidlerrek. Orain ez duena kontrolan asmatu Traore izan da. Petxarromanek Sanzetekin jokatu duenen atzera honek Inigo Martinezekin, Balenciaga. Barruantz egin du Zumarragakoak, buru altxatu Mikel Balenciagak, aurkari zinguraturik. Eskerregaleko atzelaria, Inigo Martinezekin jokatzea erabaki du, beste ere Mikel Balenciaga. Buru altxatu Zumarragakoak, atzera jokatu du behar izan du Inigo Martinezekin, jokoaren ekimena aldatu du Inigok. Esto asmatu kontrolean Petxarromanek, zelairatu berriak, Smithek berreskuratu du baloia. Zelai erdian, Jakovic. Ongi gurtzatu da Petxarroman, eskuinetik erasoan Alex Berenguer, buru altxadu erdirak eta ea iristerik duen. Asier Villalibrek ez da gutxikatik heldu. Gernikakoa ateko sakia izango du alde Sangalenek. Alare ongi ari da. Bilbao Atletik, ez parkatu Atletik. Bigarren, sati honetan intentsitate aldetik puntotxo bat aurrera egin du Marcelino García Toralen taldeak. Gola baino ez zaio falta bigarren sati honetan. Luze jokatu duenean Silik. Buruz indartxu Alex Berenguer, buruz baita Iker Muniain. Lehenukituan Villalibrerekin jokatu du, ongi Gernikako eta Txantreakoak, erora ez du asmatu pasean. Asier Villalibrek luze jokatu du Sangaleneko atzelariak. Dua. Abiadura erakustaldia eman nahi zuen Duak, ongi erabili du gorputza Inigo Martinezek. Mugimendu eske Mikel Valenciaga atzera jokatu du Inigo Martinezekin, arrisko aurrundu nahi izan du atzelariak, ez du asmatu kontrolan Unai Vencedorrek, alare Paresek zeukan abantaia guztia, barruantz egin du Alex Petxarromanek. Vencedorrekin jokatu du, ongi irten da takarretatik Vencedor alare gerora ez du asmatu pasean, Cabral. Erasora orain, Sangalen, pasea, barruantz Cabralentzat, berarentzat, ongi erratza bailitzan Beñat Prados. Arrisko alamoz urrundu du, erasoan jarraituko du Sangalenek. Pasea, atzera Jakobitzentzat. Motzean, jokatu du Stublirekin, pasea, barrutik. Munstentzat, ongi gurutzatu dira. Zurigorriak ateko sakia izango du alde Atletikek. Ezken ematen du esetz, kornerra izango dela jartuitzaile lanetan. Stubli arriskua urrundute Zurigorriek, kontuz baloi horrek espaitauka jaberik. Buruka da Nujuren partetik, mantxo baloia Julen Agirrezabalen eskuetara. Motzen jokatu du Aitor Paradesekin, Dua presioan. Luze jokatu nahi izan du Aitor Paradesek, alare baloia betza
Atletiken aldekoa izaten jarraituko du. Motzean jokatu nahi zuen Beñat Pradosek, barrutik jokatu du Petxarromanek, Sanzeten bila. Baloiari pasatzen utzi dio Oian Sanzetek, lo hartu du Sanzetek, baloia berreskuatu dute Suitzarrek. Establi, atzera jokatu du. Eskuin egalean Nuha, bueltardia eman du Nuak. Presioan, Asier libre. Nuhu, atzera jokatu du Sigirekin. Presioan, Oian Sanzet, luze jokatu du Sigik, baloia zuzenean. Julen Agrezalaren oinetara, atzetik landuko du erasoko jokaldia. Atletikek, Inigo Martinez, Valentziagarekin jokatu du beste ere. Inigo Martinez baloiarekin. Aitor Paredes, eskuinean Petxarroman dauka. Bera entzati joa baloia barrutik jokatu du Sanzetekin Petxarromanek, Alex Berenguer. Ez du argi norekin jokatu, baloia babestu nahian Alex Berenguer atzera jokatu du Petxarromanekin, barruan egin du Petxarromanek, Aitor Paredesekin jokatu behar izan du. Beste ere Inigo Martinezek idatuko du erasoko jokaldia. Pasea barrutik Muniainentzat lehen ukituan. Benzedor aurkitu du alare, baloia galdu egin du Benzedorrek kontuz erasoan, baiti joa orain Sangalen. Ongi gurtsatu da orain honetan. Alex Petxarroman, Smith loak hartu eginda. Ongi defentsa lanetan orain zurigorriak. Mikel Valenciaga, bueltardia eman du Zumarragakoak, motzean jokatu nahi izan du. Iker Muniainekin baloia bestu nahi zuen Txantrerakoak. Indartxu joan da Jakovic, min hartu du eskerroinean Iker Muniainek, falta diazi du epaileak, baloia dagoeneko jokoan da. Inigo Martinez, erasoa gidatzen, eskuinera jokatu du Petxarromanekin. Aurrera jokatu du Gipuzkoarrak Berengerren bila, Alex Berenguer bere burua lurrera botata, indartxu orain. Stilhart, baloia zurigorria izaten jarraituko du, alare gutxi iraundi baloia betza Stilhart. Arriskua hartuz Stilhart, pasea barrutik. Baloia berreskuatu du Beñat Pradosek ari hartzean, Iker Muniain, baloia loratu egin dute. Loratu nahi zuen, Oian Sanzeten bila, ongi gurutzatu da Stilhart bera. Ongi minutu hauetan Atletik, kontuz orain, arriskua baitago. Gola egin du Oian Sanzetek, alare marrasainak banderatxoa altxata zuen, jokaldia balio gabestatua zegoen, alare Iker Muniainen pasea ikaragarria izan da, nondik sartu duen pase hori Iker Muniainek, gerora ongi eman du bueltardia Oian Sanzetek, alare Naparra jokoz kanpoko posizioan zegoen. Traore, barrutik jokatu du Schuberrekin. Jakovic eskerrean, Traore dago, buru altxa du Smith, atzera jokatu du Smithek Stilharrekin. Nilako presarik gabe baloia mantendu zorain Suitzarrak, Smith sorte pixkatekin aurkariak atzen utziz, kontuz arriskoa egon baitaiteke pasea sakonean duarentzat, bika ingurutzatu da Inigo Martinez, falta adierazi diote aurrelariari, duari oso adi berriro ere Inigo Martinez. Partidako azken 10 minutuetan sartzear gaudenean, momentu arte bigarren zatian aldaketarik ez, Atletikek galtzen jarraitzen du, lehen zatian Besiok eta Joanek eginiko golak tarteko, gerora Faslilik ere bere atean egin du bat. Markagailua beraz 2-1 Sangalenen alde. Benzedor, Sanzetekin jokatu nahi izan du, aurreratu egin zaio Stilhart. Erasora joan da erdiko atzelaria. Erasoan jarraituko du Sangalenek, Stilhart. Buru altxa du, Smithekin jokatu du, pasea eskuine galerantz, erdirak eta zuzenean Julen Agirrezabalen eskuetara. Alare, ematen du jokaldi aurretiaz balio gabestatua zegoela, taldekideak bilduko ditu Julen Agirrezabalak, luze jokatuko du Gipuzkoarrak. Alas egin du baloia Suitzako zerura, baina noro Stilhart eta Oian Sanzet, baloia babestuz dua, eskerrera jokatu du Smithekin,
Ezkerretik Traoreren laguntza doka, alare baloia berreskatute zurigorriek. Alex Berenguer, Iker Muniain, Alex Berenguer, hasia sakonean orain, Asier Villalibrerentzat, heltzerik daukan Gernikakoak iritsi eginda. Asier Villalibre, alare, ematen du jokoa etenda dagoela, aurretia eginiko falta adierazten du epailerunak. Alex Berengerri eginiko falta alegia. Horrean minartuta Alex Berenger zutitu da dagoeneko Eskuinagaleko jokalaria. Ematen du jaurtitzailea Iker Muniain izango dela. Distantzia esarreiz orain. Epaileuna estrategia jokaldia Atletiken alde. Valenciaga gerturatu zaio Iker Muniaini. Esian jokalari bakarra jarriko du Silik. Atletikeko 6 jokalari errematerako esperoan Sangaleneko guztiak defentsa lanetan. Smith eta Dua Esian buruka da Inigo Martínezek estrategia jokaldia ez da errematera iritsi. Asier Villalibre loak hartu du Sangaleneko defentsak. Gutxigatik baina ez du baliatu aukera hori Atletikek. Iker Muniain jaurtitzaile lanetara kornerrean, eskerretik orain, esker besoa gora, estrategia jokaldia. Gurpia eman dio erdiraketa horri, arriskua urrundu du Sangalenek. Unai Vencedor, erasoan jarraituko du Atletikek. Iker Muniain, barruan txegin du txantrerakoak, keinu egin du Iker Muniainek, atzean Vencedor dauka alare berak jokatzea erabaki du, erdiraketa Iker Muniainek, baloi horren bila. Inigo Martínez, aldaratzea. Zuitzarrei, egokitu zaie, Estubli. Horrela jokatu du Cabralekin, beltardia, nestu kontrolen asmatu. Cabralek, baloiaren jabetzak, zurigorra izaten jarraituko du, presa doka Atletikek, Beñat Prados, jokoaren ekimena. Era bat aldatu du Naparrak, ongi kontrolean Alex Petxarroman, Oian Sanzet. Petxarromanekin jokatu du berriro ere. Barruan egin du Alex Petxarromanek, tikitaka nahitzuen orain, Iker Muniainekin, baloia berreskuatute zuritarrek, presioan orain Atletik. Erandu iritsi da Beñat Prados alare, abantaia mandu, epaileak. Munst. Kontu Sangalenekin. Erdiraketa Duaren bila jokaldia bukatu egin du aurrelariak are jokoz kanpoko posizioan zegoen Aurretias Jakovic horixe adierazi du epaile jaunak. Iker Muniain alboko sakea behartu du Atletiken alde. Eskerregaletik Mikel Valenciaga aurrera jokatu du Asier Villalibreren bila, Villalibre eta Nuju nor baino nor. Ongi babestu du atzelariak, baloi hori Sigirekin jokatu du. 6 minutu, 80 iristeko. Cabral, ez du asmatu. Kontrolean baloia berreskoa du Mikel Valenciagak, barrutik jokatu du Unai Vencedorrekin. Ongi presiotik irtetzen. Unai Vencedor, Alex Petxarroman. Alex Berengarrekin jokatu du, pasia sakonean. Sanzeten bila, bizkorrego ebilia, Stilhart. Nor baino nor, Smith eta Petxarroman. Baloia Zuitzarren aldeko izango da. Blakovic. Atzera jokatu Stilharrekin, eskerrean Traore. Metroak aurreatu nahian Traore. Ongi Schubert. Smithekin jokatu du Traore ere erasora bideratuta, kontuz honekin. Ongi moldatu da defentsa lanetan orain zurigorriak, baloia mantxo iritsi zaio eskuetara Julen Agirrezabalari. Ez dauka denporari galtzeke Gipuzkoarrak, eskerretik jokatu du Valenciagarekin, Inigo Martínez, ongi aurkitu du Beñat Prados. Pasean ez du esmatu Pradosek, baloia berreskuatu du Traorek, Smithekin jokatu du. Bueltardia mandu ari hartxean Smith, ongi Aitor Paredes orain defentsa lanetan. Petxarroman, eskuinera jokatu du. Sanzetekin partia puskatu egin zaigu. Ez da heldu Oian Sanzet baloi horretara, alboko sakea izango du alde etxeko taldeak. Inolako presarik gabe orain Sangaleneko jokalariak marka joan aurretik dira, eta 5 minutu eskaz baino ez dira geratzen partida bukatzeko.
Iñigo Martinez atzera jokatu Valentziagarekin, burua altxatu Zumarragakoak, Iker Muñain aurkitu du, barrutik pasea Iñigo Martinez entzat. Tor Paredes. Berriro ere Iñigo Martinez. Ondarrukoa, ez du taldekideek aurkitzen, eskerrera jokatu du Mikel Valentziagarekin. Mugimenduak nahi ditu Iñigo Martinezek. Ongi Iker Muñain, alare baloia. Kendu nahi zion, Cabralek indartxo orain, lehia horretan. Mikel Valentziaga falta, adierazi diote Musti egineko falta, alegia. Mustek berak jarri du baloia jokoan, Nuju. Ugaltza du. Atzelariak ez du asmatu pasean, kontrolean ez da, Beñat Pradosek, baloia betza, Suitzarren aldekoa izaten jarraituko du. Indartxu Iñigo Martinez, baloia berresatu dute zurigorriek. Mikel Valentziaga. Schubert presioan luze jokatu du Zumarragakoak, abantaia guztia Nujuk dauka presioan. Aul orain Asier Villalliurre. Sigi, barrutik jokatu du Estiljarrekin, beste ere Nuju. Pasea atera Sigirentzat, arasoekin baina arriskua urruntzea lortu du ateztainak, burusongi Iker Muñain, Alex Berenguer. Egaleko jokalariak aurrera egin nahi du, Traore indartzu gurtzetu zaio, alboko sakea izango du alde orain. Atletikek, askar jarri du baloia jokoan Mikel Valentziagak. Iker Muñain, bueltardia eman nahi zuen. Asier Villalliurrek falta egin dio Cabralek Gernikakoari, kontuz honekin falta hau arriskutsua baita. Ari hartzetik metro gutxira eta ematen du jaurtitzaile lanetara Iker Muñain eta Alex Berenguer dijoazela. Silik lau jokalari jarriko ditu esian. Iker Muñainek kokatu du baloia ematen du txantreak izango dela jaurtitzailea. Epaile jauna esiko jokalarekin izketan. Beso biak gora ematen du estrategia jokaldia aginduko duela Iker Muñainek. Ja, zerekin harritzen gaituen Atletikek orain. Zuzenean jaurti du Iker Muñainek, zuzenean kanpora joan zaio. Falta jaurtik eta hori txantreakoari. Guztiak despistatu ditu Iker Muñainek ematen zuen estrategia jokaldia bideratuko zuela. Gerora zuzenean jaurtitzea erabaki du txantreakoak. Bere alegina langa gainetik galdu da. Presarik gabe. Sigi ateztaina, taldekideak bildu ditu, luze jokatuko du ganakoak. Indartxu berri ere Alex Berenguer, bularrez baloia jitsi du Oian Sanzetek, bueltardia ongi eman du. Erdilariak presadoka orain Oian Sanzetek. Ez diote azkar ateratzen utzi, Peitxarroman jokaren ekimena aldatu duenean, Mikel Valentziaga, egalek egal. Iker Muñain, bueltardia eman du kapitainak. Arrisku hartu du Iker Muñainek, baloia galdu du. Kontuz orain kontrasoa bideratu baitezake Sangalenek, eskerrean Schubert luzeien zaio kontrola, bere burua lurrera bota eta bikain gurutzatu da orain honetan. Aitor Paredes, Schubertrek guztia alde zeukanean, Paredes agertu eginda, bikain orain arrobikoa. Traore aurrera egin nahi du hegaleko jokalariak, aurrean Prados dauka. Ematen du azkenean atiko sakea izango dela. Nagoeneko partiako azken minutuan sartuak gaude Jaun Andreok. Askar jokatu du Agirrezabalak, luze orain. Iñigo Martinezek, baloi horren bila, Asier Villalliurre falta diazti diote. Gernikakoari, Cabraliek niko falta. Nujuk jarri du baloia jokoan. Atzera baloia Nujuk entzat beranentzat, Silik urrunduko du arriskua. Indartxu Schubert, abantaia guztia Julen Agirrezabalak dauka. Motzean jokatu du Iñigo Martinezekin. Peitxarroman. Presioa pixkat altua gorain Sangalen elpartetik, bikain eman du bueltardi orain. Oian Sanzetek aurkariak utziz Naparra. Ez du faltarik adirazi. Epaileak txistua jo berri duenean, 80. iritsi gara, txistua jo epaileak, partida bukatu zaigu hortxe duzue. Markagailua Sangalen garaie gaurko arratzalde honetan, 19. minutuan Besiok egin du partiako lehen gola, 35. Joanek 2 eta hutsekoa, 38. bere atean egin du Fast League Atletiken gola. Gogoratu Atletikek
asteartean jokatuko dela denboraldi aurreko bigarren partida Dinamo Kieven aurka arratsaldeko 3:00 izango da, hemen ikusi ahal izango duzue. Guk dagoeneko jaun Andreok ez daukagu gehiagorako denborarik, mila esker zuen arretagatik, asteburu ona pasa.